osotasunetik mundua ikusteko modu gisa edo ulertzen hasten dira. Eurak bai, egia esan gu gizarte bezala, nola hain ez ditugun ikusten eta guretzatan ez ezaguna den, eurak egin dute aldaketa, ez dakitzen bateraino egin dugun guk entzule hau. Eta gero, beste gabe komentatzeko transmisioa haula, ez? Zein hizkuntzak, ala beharrez transmisioa haula daukate, zergatik, umegor gehienen gurasoak entzuleak dira. Eta orduan ez dute etxean jasotzen. Normalena ahozko hizkuntzatan eta da, hizkuntza etxean jasotzea, ez? Baina ez da izaten gorren kasua, normalean. Eta aldi berean, guraso gor gehienek ume entzuleak dituzte. Eta ume horiek dira, benetan ikasiko dutenak hizkuntza etxean, guretzat modu naturala den horretan ez da. Baina entzuleak izango dira, ahozko hizkuntza ikasiko dute, eta aia semeagak edo ziurrazki entzuleak izango dira. Orduan, katea eteten da ez da, etengabe. Orduan da garrantzitsua, kasu honetan bereziki gorren kasuan, elkarteetan eta eskoletan eta elkartzea. Euren hizkuntza garatzeko modua, azkamaten modu gutxiago dituzelako beste baina. Ahozko hizkuntzak ez egiten dituzuguna, baina. Eta orain, egoera soziolinguistikoari buruzko datu batzuk. Zaila da esaten, zenbat gor dauden erkidegoan, eta datu batzuk emate aldera, hor jarri dut ikasturte honetan, 2017-2018 ikasturtean, 420 gor dauzkeako hezkuntza sisteman. Hau gutxi gora berako datua, ez da ofiziala, baina gutxi gora bera, bat gora bat bera, hori izango litzateke. Eta Euskal Gorraken 423 bazkide dira momentu horretan. Horregia esan trampa badago, dauden ume eta gazte, hezkuntza sisteman daudenak, gorrak direnak, eta agian laguntza beste modu bateratik jasotzen dutenak, edo ez dutenak laguntzari jasotzen, orduan hau zenbaki batu batzen ditugu hor. Eta horretaz aparte, Euskal Gorraken badago jende bat bazkide dena, baina ez dena gorra. Eta aldi berean jende pilat nahiko jende kanpoan dago. Ez du harremanik Euskal Gorrakekin edo gorren elkarteekin. Zehor azken baten lehen komentatu dut 1000 pertsonatik batek ukitzen du errebia sakona. Gero 5 ez du direla 1000-5 nola baiteko arazoren bat, entzumen arazoren bat dutenak. Orduan, estatistikek, apurrat pentsatuta, erkidegoan 2000 pertsona garela, horrekin pentsatzen dugu 2000 pertsonak edo gorreria sakona badutela. Eta, datu horretan, ez da du ematen edo, ez du... Nahet esan, gorra izateagatik ez dago zertan egon elkarte batean, ez da, baina, ez daudela bintzat harremanetan gorren elkarteekin. Orduan, hezkuntza sistema, honekin hasi baino lehen, komentatu nahiko nuke, nik datu hauek atera ditut azken baten, komentatu duten, ez da, nik kanpotik egindako azterketa badela. Eta horrekin dituen elkarrizketa batzuk. Elkarrizketatu nuen, Arantzkida Gipuzkoako ume gorren gurasoen elkarteko, hori da, Arantzkide hori da, ez da, Gipuzkoako ume gorren gurasoen elkartea, eta bertako zuzendari bati egindako elkarrizketa, gero ume gor baten amari egindako elkarrizketa, emakume gor bat, talde berean ume gor baten ama, eta gero zein hizkuntza baten interpretea. Orduan, hori laure egindako elkarrizketatik atara nituenik, hemengo datuak, batzuk eguneratzen saiatu naiz, baina hori da apurrak kanpotik egindako irakurketa bat, ezta. Eta, hizkuntza sistemari dagokiolarik, azken baten gorrak entzuleentzat diseinatutako hizkuntza sistema batean daude, ezta, eta orduan bitarteko nagusia ahozko hizkuntza da. Bestelako laguntzarik eman ezean, ume edo gaztetxo horiei, oso zaila da edukiak eta balioak eta dena haiek jasoa izatea. Orduan, beste gabe, probintziaka ematen da, probintziaka antolatzen da laguntza hori, eta, gurasoei programa oso bat eskaintzen zaie, eta gero, kasuan kasu eta dauden balioen arabera, erabakitzen da zer laguntza eman. Normalean, batxillergora arte, ume eta gazteak egoten dira eskolan, beste entzuleekin batera, eta izaten dute ordu batzuetan laguntza, profesional bat ondoan, lagunduko diena eta azalduko dizkena hainbat gauza. Eta batxillergoan izaten dira klase batzuk entzuleekin, eta gero bezautan eramaten dituzte aparte. Eta zein hizkuntzan jasotzen dute ia guztia. Hizkuntza edukia guztiak.
Eta unibertsitatean berde baina egia esan, unibertsitatea joaten direnak oso gutxi omen dira. Eta gero hemen, adibidez, Arantzkiko, Iñaki Madinabitea ditzen da bere da Bergarako egoitzako zuzendaria, eta berak esaten zuen Gipuzkoan lantzen dutela berariazko kurrikulum bat ere. Gorren kultura, gorren bizarteratzea, eta holako kontuak lantzen dituztela ume eta gaztetxo hauekin, iruditzen zaiela garrantzitsua delako eta benetan lagunduko diela bizartean harreman osasuntsuak eta sanoak izaten, ezta? Eta esaten zuen hori, Gipuzkoan Arantzkik kudeatzen du laguntza hori, umei eta gaztetxoei ematen zaien laguntza hori, baina Bizkaian eta Araban hezkuntza sailaren bidez egiten omen, eta zelan berariazko kurrikulum hori ez den agertzen kurrikulum ofizialean, berak esaten zuen ofizialki behintzat Arabako eta Bizkaiko gorroriek ez dutela berariazko kurrikulum hori jasoten, baina esaten zuen ziur, apur bat kasuko profesionalen esku gelditzen zela, baina egingo zela, baina modu ez ofizial batean, ezta? Berariazko kurrikulum hori landu. Eta saiakera egiten zela ere gorrak elkartzeko. Hau da, batxilergoan eta aparte ateratzen dituztenean, ez ateratzeko bakarrik baizik, eta taldeka azken baten haiek ere